Gure inguruan eta baita generalian bai ematen ari dela testu inguru bat, nun gorakada reakzionario bat ematen ari dan, gorakada fascista bat ematen ari dan, eta ikusten dugu badagola behar bat gorakada horri aurre egiteko, edota ideia horiek gure artean sozializatzen ari dianak desmontatzeko, honi bai aurre egiteko eta espaziorik ez usteko. Eta pixkat behar horri erantzuteko sortzen da asamblea antifasista Eibarren, ez? Kalietan, bai instituzioetan eta baita sare sozialetan, ez? Faktore garrantzitsu bat dela asko edaten ari dira holako ideia reakzionarioak, eta jake sare sozialetan asko edatzen dianez, asko heltzen dira bai gaztietara, eta ikusten dugu gaztion artean bai egon behar garela bastante aktibo honi erantzun bat emateko, eta oinarte behintzat gaztetxean bertan hemen, bi astean behin, Eibarko gazte batzuk bildu izan gara. Baina hemen nahiko neban zabaldu, asamblea bera irekia dela, eta ontsa Instagrama sortu dugu, eta bertatik bai egongo garela komentatzen asamblea deren bat iten baldin badugu, edo gai konkreturen bat lantzia pentatzen baldin badugu, irekita egongo dela Eibarko jendiantzako, eta edozein pertsona etortzeko konbidauta egongo dela. Nahikoa da, nik nire inguruan esatiakin hori ez da egisa, guazen honen inguruan hitz egitera. Edo, ez da, korrelako espazioak sortzia, ez? Gaztion artean eta Eibartarron artean bai, holako ideiak lantzeko eta gezurtatzeko. Kanpokoa dela, edo zerbait arrotza dela, edo urrun geratzen den gauza badala, ez? Eta, pentsa behar dugu, Eibar ez dela zerbait mundutik isolatuta dagona, ez dela espazioa da fasismoak ez daukanan tokirik. Igual, egunero ez ditugu ikusiko fasistak Eibarren kaletikan ibiltzen, baina gaztiek gero eta sare sozialetan gero eta kontenido fascista eta reakzionario gehiago konsumitzen dabe. Eta gero eta normalagoa da, gure artean, jendiak horrelako ideiak gero eta normalizatu ukitzia, azkenean ideia horien normalizazio bat edatzen da gure artean, ez baldin baditugu ideia hori aurre egiten, edo ideia hauek ez baldin baditugu lantzen gure inguruan esan ez, edo gezurtatzen, edo eta desmontaje bat iten, ez? Lanketa kultural eta ideologikoa bai beharrezkoa dela, eta horregatik deitu dutzagu fasismoan aurkako eguna. Azkenean fasismoa berak nondik datorren ze funtzio betetzen daben, eta bere espresio hori gure artean lantzeko, eta baita sozializatzeko espazio bat sortzeko, goizian hitzaldi bat antolatu dugu kultun, gero poteo girotu bat pintxo potiakin Guntzaga plazan, gazte zafakin eta Eibar Palestinarekin batera, gaztetxera etorriko gara danok bazkaltzera, hemen akustiko bat egongo da dana, gero Saizoi tabernan monologuak egongo dira, eta jagabe partera kontzertuak eta DJak. Eta sozializateko ondo. Horainik ez da gau egutero finko bat jarrita, baina helburu bat bai izango zan hori, ez? Eta eure etortzen da jendeak bai sortzia testu inguru bat, nun igual bi astean behin elkartuko ginen egun baten bertan, eta espazio ireki hori lortzia, bazkenean zaudotena, ez? Asambleak izan aldia espazio bat gai ezberdinak lantzeko, fasismoan espazio ezberdinak lantzeko, fasistak etortzen badia Eibarrera ja erantzun antolatu bateo bermatzeko edo saretzeko, eta bestalde bai, kanpora begirako ekimen desberdinak antolatzeko kontzientzian edapen bat izan behar dela gure helburua eta erantzun antolatu bat izatea.